dira gaurkoan Erika eta Gorka. Erika Mugartegi da nesken artean erreferente bat, duela aste gutxi batzuk Euskotren Winter Seriesaren txapela lortu du. 3 lortu du Erikak. 4 bider jokatu da eta 3 irabazi, eta bestean etzun parte hartu. Egun berean, Gorka Mugartegik atain txapela jantzi zuen. Hau Durango Ezkurdi Master Series barruan Aritz Erkiagarekin batera. Biak dira erreferenteak gaur egungo zestapuntan eta etorkizunari begira zer esanik ez. Erika eta Gorka ongi etorriak txik-txak txulara, zela zarete? Eskerrik asko. Ondo Ondo. petilo martxan. Bai, presaka ez, Gorka etorri berria zehal Doribane loizunetik. Bai, proba fizikutan egoga eta baina bai, ondo. Bai, proba fizikoak gogorrak edo ez txamurrak? Bueno, korrikan fondo modun, tipo kursnalet deitzen dana. Bai. Hori da, txapelketa gainean daukazuelako? Bai, datorren azten da bai. Bai, Erikak, zuk ere joan zara edo mutilen gauza bakarrik izan da? Ez bakarrik mutil dukia probak. Neskekin ez dute kontatu? Ez, jokostu egin bihaz probak. Bueno, etorriko da orduan, itxoin inberko dugu. Bueno, gaurko entrevista atipiko izango da. Ez naiz hasiko galdera ze horiek, betiko horiek, pixka bat, test moduko bezala, ondo? Iruditzen zaizue? Bai, ondo. Bueno, lehenengo galderak, biak batera pentsatu gabe. Okei? Ados? Bai. Nor iristen da berandu ensaioetara? Baina gure hartin? Bai. Erika. Pakoitza bere saioan zein da, berandu aliatu zinean edo? Erika. Nei, bai. Bai, Erika, bale. Nork pasatzen du denbora gehiago dutxa azpian? Erika. Nei. Bai? Bueno. Partidua daukazuen egunean, nork jaten du gehiago? Apetito handigoa. Nik. Bai. Bueno, nik beti jateo deixa, Erika baino. Eta zu Erikare apetito onak bazea? Bai, baina Gorka baino bitxia. Zein da zure gutixi gustokoena? Guti zutetu? Jateko hola kapritxua? Ez da pasti edo. Pastie, bai, niri de bai. Final baten bezperan nork egiten du lo hobeto? Erika, bai, nipe bai, baina honek lotako dauken kapazidadiaz. Vale. Nor da ikasle hobea eskolan? Ni, igual, bixok. Bai. Ze izate ikasten? Ni ja universitateko 4. urtina, ja praktiketan ADE ikesiate administrazioan y dirección de empresas. Zu, Erika? Ni batxibina honia. Batxibina ondino, eta gaur edo bihar zer de asmo dakazu ikasteko? Ez da egit. Igual ekonomia edo, lako zase. Ekonomia, bai. Xoxak manejatzeko gero. Bai. Nor da buru gogorragoa? Erika. Bai, Erika. Vale. Nork egiten du kaso gehiago aitari? Nik. Erika. Bueno. Noizbait aitak esan dizue zerbait partidua galtzea baino mingarriagoa izan dana? Bronkaren bat edola zerbait. Baina etxeko, partidua galduta gero, partido bat galdu, eta igual komentarixo bat guztu, eta mina gehiago iten duna galtzia baino. Ez da, baina akordu mentzat ez dauket. Final baten aurrian, zer da gehien aitak azpimarratzen dizuena? Topera juteko goguaz, da arranki eta hoxe. Zuri ere bai, Erika? Bai. Bai, beti... Bai. Ope. Eta aitonak, Javierrek, aitzitzek? Aitzitzek beti kaina, esaten dago. Kaina. Noizpeit eskatu diozue aitzitzari aholkuren bat? Aitzitzek bai, inoz bai. Bai, aholkuak ematekoa da, Erika? Bai. Bai, txapa pixka. Bai.
bai, bale. Durangon biok atera zineten garaile. Autoan, etxeko bidean, zelakoa zen ambienti? Ba, pozik, danok pozik, ja, nerbixu kalmaute danak, da, ondo, pozik. Danak auto berean, aitzitzea, aita... Bueno, juien aita ama, Erika ni eta Ainara gure arreba nauzizia. Eta orduan irabazten danian, zen musika jarri, komentaritxuak edo... Hori beti, bai, pozik. Bai, zuk disfrutatzen duzu Erika alakotan, Bai. Eta galtzen danian, partidua galdu eta burumakor jute zeate edo nola hartzen duzue? Bueno, segunen, ze sentsazioa zamaitxuzun bai, ez? Ba, ondo jokatu bazu eta galdu bazu, ba, triste, baina, bueno, baina, ja, txarto jokatu bazu, ba, bai, apur bat, umore txarreko, Bai, zuk ere igertzen duzu Erika, galtzaile txarra zara edo patxara sartzen duzu gauza. Ez, nebetzo tranquila hartzu dela. Bai, Bai, etzea mutu gehatzen da noitak guga burumakor? Ez, ez. bale, ederto. Zein da aitzaki gustukoena besteak galtzen duenean? Ba, Ez eskusi? bai, Eskusi hori da. Zoko mina okela. Besoko mina? Bai, Erika kanpoiak daukezela inkan. bai. Apustua, dirua jokatu beharko bazenute, zeure buruaz apustua ingo zenukete, ala neban edo arreban. Nik Erikai. Zuk Erikaren alde ingo zenuke apustua, Bai. eta zuk Erika, Ez da, segun partido. segun ze ze partida, partida. baina derrigortuta zaude, apustu egin dezu. Orduan, gorka jokatzen duenean, bere alde, edo nahiago zenuke ez, nik nere dirua, nere... Ez, nik nire alde ez. Beran alde. Bere alde, bale. Txikitan, etxean, inoiz egin dituzue trampak kartetan? Bueno, bai, oinbe bai. Bai, Bai, asarretzen zarete? bai, batzutan bai. Final baten atarian, kaskoak belarrian, ze musika, ze kanta ipiniko zenukete edo ipintzen dezue. Horre futbolistak eta ikuste ditugu euren kaskuekin da. Zuk Erika zer jarriko zenuke zure burua motibatzeko? Ez da, inaz ez dut ipini egiz esan. Baina, ez da izepiniko neban. Proetan jungo nintzen. Proba indezu, horka, hola, motibatzeko? Nipe aurikularrak eta ez dut entzuten, badizu, kotxen radixu eta entzun bai, baina bestelan... Bestela, hola, bere burua motibatzeko, bale. Partiduan zehar, galtzen gauzak txarto dijoa zenian, zeini igartzen zaio gehien aurpegian, zuri Erikari edo Gorkari? Niri. Gorkai. Gorkari, bai. Zuk zeagoa zea, ez? Beti arpegi berditxua, Erika. Bai. Zein da gauza bitxiena noizbait frontoi batean ikusi duzuena? Edo zein frontoian, gauza bitxi bat esate baterako gogora etortzen zaizue? Ba, bota errebesaz eta estia dirin urteti, edo... Eskutik alde? Bai, Bueno, beste norbaiti ez? bai. Zuri gertatu zaizu olako zerbait arrarua, Erika? Ez, zena akorten nazela ez. Hori zestian urtetian, bai, baina txikitxez, baina ez. Bai. Nik, nogan daukat, kantxatik aparte, irurogeita hamargarren hamarkadan tanpan, orduan modan zegoen, eskini dipo deitze zitzaion. Estadioetan da jendea larrubisi korrika egiten publikoen artean, ez? Larrubisik. Eta tanpan behin, frontoia lepo beteta zegoen, da derrepente sekulako zalaparta, eta zer gertatuko zan, da tipo bat armailetatik engora eta bera, barregorritan. Hori, bai. Bueno, a ver, urrengo galdera. Partidua, pentsatu gabe, partidua galtzen dezuenian, egiten dezun lehenengo gauza da, Mobile hartu, bai, mobile hartu. mobile hartu. Zeinek pasatzen du denbora gehien mobiliari begira? Erika, igual. Antzera. Ba, antzera, bai. Bai, Bai. engantzatuta zaudete? Ni lehen gaixa, hain Bai, gitzia. bai. Bai, hori Oin- Instagram, o zer dezu gogokua irikia?
Bai, gehixen bat, Instagram. TikTok, baina bai. Bai. Pilotaria ez banintz, izango nintzateke, Ni empresario, ez dakit ba. zu Erika, Astronauta. Ez dakit. astronauta. Bai. Eta zu Erika, Ez dakit, ba, ikasiko tenan, zoze, supongo. eta beste kiroleren bat inbierko bazenu, ze kirola ingo zenuke? Demagun esatezula, ba, zesta punta Ni tenis. tenisa, Bai. Eta zu zeuk Erika, Igual bat bez. batez. Bueno. Atain izenarekin jokatzea gauza onena, zein da, zure kasuan, atain, da zuk Erika Mugartegi, baina, bueno, deno dakigu, ataindarren parte zarela, alde onena zein da, Erika? Ez dakit. Ez dakit. Aitza ezaguna, Bai. lotura bat dagoela, eta Bai, zuk, danak ez dautzetu izena, itxik ja, badakizu ze familizatako zaren. zue bilo zeate, aita eta aitxitxe pelotari figura izandakoak. Hori, erresponsabilitatea pitxin bat bada, esateko, ba, hirugarrengo generazioa, belanoldi hau, zenbatekoa, noraino ematen du, nori burutikan pasatu zaizu, Erika? Bueno, nik presiño baina, tipo, aukera bat ez, ba, itak erakutzi aldotzule, edo... Baina hori presiño puntu nik personalmente ez da sentidu egizu izan. Ba. Erika, Durangoko txapelketa zuretzat izan da, Tren Winter Series irabaztea izan da zuretzat? Aukera bat, erakusteko, zena jokatzoten da, pasar urtin ba, ezin zena jokatu, ba, urten ba, aukera bat, ba, demostretako, ba, igual, mereziotela jokatzi. Zuk, Gorka, zuk lehenengo aldia ofizialki edo izan da eramanekin batera, olako txapelketa batian, zer suposatu du Durangokoa? No, izan itzako, azken baten aukera barri bat, izan da, zabaldu baten ate barri bat, ba, aurrerantzin be, torten dizen aukerak aprobetxa balizetako, ba, erakusteko niben maila ona auketela aldotela jokatu hor nibelen. Nork erretiratuko da horrena kantxetatikan? Ina? Ez dakit, idea ipez. Nork entrenatuko ditu bere seme-alabak pilotariak izan daitezen? Gaurro Bilar, Nik bai. Nik ez da, geurek nahi badabe, bai, bina, estelan. ez ibiliko sakatzen hor kantxara hartu, besotik hartu eta ez. Ez. Vale. Nork amaituko du esatari lanetan ETB-n edo baten daki jaiala buruz, noski? Nik harina Erika baina, Erika ez, segure ez ez. Zergatikan? Lotzatixe dalako, ez Bueno, baina nire oso lotxatian nintzen, orain segitzen da, baina bueno, hemen gabiltza. Ja. Hori aldatu egiten da hori, eta gaur bihar atera kontu nesken presentzia gero eta nabarmenago izango dela, eta beharko direla ere bai esatariak hori jakinduriarekin, eskarmentuarekin, eta zergatik ez gaur bihar Erika Ugartegi horre munduko txapelketa batian, ez? Hemendik 20 urtera, ataindarren buruzko pelikula bat egingo balitz, zein ikusten dezue aktore lanetan Gorkaren papera iten, eta zuk Erika ze aktoreza ikusi nahiko zenuke. Pixka bat fantasiari egalak libre. Nik Erikan papela itzen, Ainara gustako baten ikusti. Ainara, zuen zein Ainara? Ainara arreba nauzizan. Aizpa arreba nauzizan. Bai. Eta zuk Erika zein ikusi nahiko zenuke? Ez da, beran lagunen bat edo, ez da. Igual, Brad Pitt edo itako bat, Gorkaren papela itzen. Bueno. Durangoko egun berezi hori, ez? Gutxitan gertatzen da nebarrebak halako mailako txapela eramatea, ez da oso izkoa. Nola ospatu zenuten? Kapritxoren bat edo izan zan zerbait berezia, Erika, aita izan, gaur
Astelehen normala dizuzea, etorri ginen etxa. Afaldu baino Afaldu. nano bata, Kabarik edo txampanik ez. afarion bat, baina bestelan normal bat gehixan. Umore derrian, ez? Bai, hori bai. Gorka, Daniatik bueltan, zer izan da maletan ekarri zenuen gauza arraroena eta Erikak kargu hartu dizuna lotxa ematen diolako gauza horrekin. Daniatik. Ze ekarri neban. Jaskeraren bat, akandoren bat, edo esatea. Han parrandan urtetako erabiltzen nune Alkondara palmera playero bat ekarri neban, badakiten inoz geixo ez dutela jantziko, baina, bueno, ekarri neban da, hor da. Nola sentituko zinak Erika, Gorka ikusiko bazenu Pradoan han frontoian plaza hartan, alako Alkandora palmerakin da. Kentzeko esan zen. Zein da presumiduena? Gorka. Ni. Bai. Maniak, superstizioak, Erika jokatu horretik badituzuela gerrikua edo Alkandora edo zerbait Ez. Ez. maniarik ez dituzu? Ez. Pazu Gorka? Nik jokatzeko kantzontziokin beti legintzena, garruxo bat bintzet, beti bardinak. Eta Danian, egun batetik bestea garbite zizkizuen, ez? Bai, bueno, Danian bi neukezan gaba eta eguneko funtzionerako, baina libre zego zenin beti bardinak. Baina ez zaizu gertatu kiniela pare bat irabazi, egun obi oiru, eta esan, bon, erropa honekin segituko dut edo kantzontzioekin. Bai, bueno, nik azkenin beti jokatzea, de hecho, hartu jokatu arren urrengo honin berriro bardinekin ezik, Ez da punta, alde bate utzita, ze gauza dakazue aitarekin igualak, eta guztiz diferenteak. Izakera edo la... Aitaz, nik itxurik, fiziku, aparte, baina bestelan, ez dakit, aktitudi apur bat aurra botateku edo langile bai, ez dakit, holako zuzea. Eta diferentea, erabat aitaren gandik? Gu lotzatixok, asko lotzatixok aita baino. Zu, Erika, genioa dakazu, malaletxia badakazu? Bai. Bai, daka, Etxin bai behintzat. Bai. Frontoian ez dezu da dirazten, gordi egiten dezu. Bai, hori. Gentian parin, espatu ezagutzen gentioaz. Ez dezu, esaten, bai. Nork egiten du lo gehien hori erantzun dezue? Bai. Nor dauka galtzaile txarrena hori bien artian, zeinek hartzen du okerro? Gorkak? Aitzaren favoritua zein da? Aitzitxaren. Aitzitxena Erika, baina bekaie. Bekaie? Bof. Aitzitxena bai. Eta zu, Gorka, aitzitxe? Nina amana, edo amamana. Bixena. Bixena. Zerituko dugu. Zute baten aurrian, demagun sua hartu dula, eta zesta bakarra salbatu dezakezue. Zez zesta salbatuko zenuke Erika, zurea edo Gorkarena? Niri. Dazuk? Ez dakit, bai, igual niri, ez dakit. Niri. Bai. Jokatutako partiduen bideoak ikusten dituzue? Nahi eran horre akatsak aztertzeko, edo kuriosidadez, edo... Gitxi, esan gitxi. Nik behintzat gitxi. Bai. Eta ikusi zarete, zuen burua ikusi dezuenian, zer sentitu duzu Erika? Erika izako guztetan. Ni normal inazena ikusten, beti zagokentzeko telen ipinitxe, benin behazik. Zuke Gorka, arraru egintzaizu zure buru ikusten? Nik igual, direktun eskate guztetan ikusti. Igual inoz ikusi zuen nahi eran ni bakarrik, baina bestelan jente parin eta eskate guztetan. Bai. Nik, eta galdetu izan dut, eta normalian nor bere burua ez da ondo ikusten, Nik nire gertatu zait, gure garaian etzan horren beste telebistatzen, da ezer, da ez da deolako bideoak, baina ikusi nahi zenian, santo, desengaino bat bezala. Hori, ni aldaiz, hori, ez? Nor da, sukaldari oberena?
Ni. Zu, Erikak, ez diozu amai laguntzen edo? Ez. Ez. Bueno, hor kapetanian ikasi dabelako pixkat, baina Ta platera garbitzen? Be bai, ni. Bai. antzera. Ni. Karaoke batean, nork emango luke espektakulo gehixen? Nik, pentsa, Erika dan lotzat isaz. Bueno, Gorka, bate daki, Bai, bai. Gaur bihar Floridara Umetaz, Erikak. bai, Baina hoen, bai, gaur bihar bate daki, bai, gero bai. Floridara jun, dan festa giroan, da Erikaren txikitako zeura agian ateratzen da, desinibitu eta sekulako espektakulua baten, Albazenu, Erika, albazenu Gorkari kendu kualidade fisiko bat egun baterako, zein izango litzateke? Final bat daukazu, oso aurkari gaiztoak, eta esate extra bat, eta Gorkaren gatik hartu beharko zenuke zerbait. Ze aukeratuko zenuke? Alturi, Turi, bai, eta zuke Gorka, Erikaren doaien artean, bueno, fiziku ez da, baina Erikan tranquilidadi, osea, lasaitxasun, hitz gutxitan deskribatu bata besteari kirolari moduan. kirolari modun. Erika dominanti, potenti, da, gaineri edo. Eta Erika zuk Gorka Bai. nola ikusten duzu? ez da, antzera, potenti, nervioso be bai, Mm. partien importantitan, baina ez da, bai hori. Erika, neske mutilen artean, gaur egungo egoeran, zer aldatuko zenuke? Demagun alde zure esku dagoela, eta hau zerbait okurritzen zaizu? Ba, ez da, neskei, indar geixa, emotiba, mutiei be, motakoen modun, publizidadi, propagandi, igual, markinan eta adibidez jokatzeu, amistozuk, naztaute mutien kontra, ez da, jente ikusteko, bai, aldo guren kontra jokatu. Mm. Jokatzen dituzue partido mistoak edo, Bai, amistozuk, bai. bai, eta zelan ateratzen dira partidoiek mistoak, Gorka? Ondo, bueno, nik inoz ikuste dut Erika eta neskak Erika Lur, Alize, Arai eta horrek ibiltzen din mistuko baten, eta ondo partida politxek, hombre, euren indar eta antzerako daukienakin partida politxek urtetzen dita beti, besta mutiek irabazten. Así que, ondo. Erika, nun hobetu beharra dauka Gorkak? Ez da, bale, eskumako rebotin. Eskumako robotin? Gorka, Erikak nun hobetu beharko luke? Erika, nipetez ahetzet, velozidadin. Velozidadin, Bai. pelotari emateko velozidadin? Ez, dinot, berak mobitzeko eta mugitzeko, bai. Mentalki, psikologikoki, zein da indartsuena, Erika? Beta, igual. Partidutan pentsa hone. Zu? Bai. Egunerokotasunin, ni. Baina... Plaza gizona, Andre gizona, Erika da gehien? Bai. Hor, presioan ere jokatu izan dituzue, hor munduko nazioarteko liga, eta hor, presio hortan, zu itxuraz behintzat, Erika, transmititzen dezu sekulako patxada, hala da? Bai, bueno, Edo barrutikan hor badabil. Ez, normalina lehintzena buru txabukitzen da espentzietan hainbeste horretan, normali bastante tranquilo horrena. Bazu, Gorka? Justo Gernikako asuntuaz, pentsatu de oso ondo irune bala, ez tozen bape presiniek... Hori, ensaiatzea juten zarete, eta arlo mentala psikologikoa lantzen dezue edo apartatuta dago hori? Bueno, hor justo Gernikako asuntuan zako eukien duen hor selekzioen zoze, baina ez normalin mentala selekzionadorak motibetu zaitxu betxin, da zeure atzenin zeuk tranquile goten alegintzi da bat ez duze.
Gernikako hortan, esan nahi duzu, psikologoren bat eduki zenutela? Ez, bueno, selekzioko batzarrak egoezenin egotezan bat motibeta bana edo motibatzio lanak eitxe bazana, baina psikologoik eta lan ez. Mm. Nork entrenatzen du geixa, Erika? Zein da beti kantxatikan denbora gehiagon gehatzeana? Kantxa barrun, pentsen ni baina, kanpu Gorka. Gorka, Danian aritu da, Erika, zuri gustatuko litzaizuke oportunidaren bat Floridan edo atzerrian, hola temporada edo txapelketaren bat jokatzia? Bai, zenin guti Floria joten zen mogun, neskape, bintzet, txapelketan bat o denpora bat joteko. Hor Okiri. gainera, Maiki City ja ez da jokatzen, orain Miami jokatzen da, hango kantxa probatuta zaude, pelota estilo hortan, zelan sentitu zinen? Ni mentzo dut hori frontoien eskentzat ona dela, azkenin txigixe da, ez da ikusten bez hain argitxe aukegule, orduan gaina sartu da bota, pentso dut partido politxikalko botuzela hain eskape hor. Hemen kantxa luzea eta baino egokiagoa. Bai. Mm. Giza semek erreferenteak izan dituzu, Gorka. Aitzize, aita, eta gero beste pelotariak izan direnak. Nesken kasuan, ez da erreferenterik, Erika, zuek zarete esate baterako lehen da bizikoak, Bai. Bai. Gau hasi ginen mutiekin, da, bai nik usten da ez neska gaixa, zela punteta, baina guk ustait. Kantxan, urte hauetan, zuk Gorka batipat, zeren zuan serio atxu zea egunero jokatzen, ze ikasi duzu gero kantxatik aparte balio duena, ez? Nik han batez Danian eta justo kinielen joko eri bai bada oso psikologiku, eta batez ikestezunea, frontotik kanpora, beste mundu bada, urtetiz frontotik eta deskonektauen bidala, bestelan, eske zoratu alzain. Batez hoxe, etxo egun txar bat edo partido txar bat euki, hoxe gurten frontotik eta aztu, bestelan, egun oso horrei buelta eta bueltatzen inorrek mentalmente kalte itzen du. Han gertatu zeizu hango temporadan egun batzuk irabazi gabe, alfresko esaten dela, hori... eta etxea joan da, joder, kezkatuta, gertatu zeizu. Nimentzat hori danek pasabakulean egunero irabazti oso agatxara, orduan egun batzutan ez da posik, ez da ize, jatut mogun alegindu bizalik eta buelta egitxien emon, da beste egun barri bat ala pentsau, da... Zuk Erika, nesken artean, ezoikoa zea, txapelduna, telebistan eta bar, eskolan, hori nabaritzen da, Da, zoritxoan tostia, baina beste bat izen manitzen mogun bardin lagunekin. eta kantxan ikasi duzuna ikasten ari zarera, balio dizu zerbaiterako bizitzan, ez dakit? Bai, ustait. Hori tranquila mantentzen ez bakarrik, partidutan, bizitzako beste egoera batzutan bai. Momentu gogorrena orain arte, Erika? Ustait. Bizugurutazu, Gorka? Kirol munduan esan nahi dut, ez dakit, txapelketatik aparte gehatzia, edo ez dituzu jasan. Hoxe bai, erabaki batzuk hartzeko orduan hor buruai egun mila buelta emon, eta hori, pentsatzen. Zerien, selezio asunto horrekin ez denuten izan nola gora bera handirik, ez? Gernikan eta esatezu, ni bai motze dorrei buelta batzu, ze aukera eta hori, baina ez beste. Erika, jokatu partidu perfektuena eta galdu, edo ala txarto jokatu eta irabazi, zer nahi egot duzu? Ez da, segun ze partido bai, ez badalan importantina iso, ondo jokatu da galdu. Eta demagun, Euskotren Winter Seriesaren finala, jokatzen dezula zure biziko partidua eta galdu, edo txarto jokatu eta azkenean handik eta hemendik irabazi. Ez da, igual irabazi, entiak argak ordin dalako irabazi da benaz. Bai, zu Gorka?
Hoxe, beramon, Barisek Markinen jokatzoten partide bat, ondo jokatu eta galdu, baina finali importante bat bada irabazi. Finalak irabazteko Bai. direla esaten da, ez? Hori da. Ze aukeratuko zenuke? Munduko onena izan, ala neba arrebak bezala historia egin. Demagun bi aukera dituzula Gorka. Zu numero 1 iristea edo zue bideok aurrean dituzuen urteekin neba arreba bezala historia egin. Bideo Nik bat. igual neba arreba moduen historia egin, ze dipentzo zesta mundun ez dala ikusi oso gitxi ikusi dela. Mutil da neska mon, inoz bez. Orduan, neba arreba. Lehen da bizikoak izango zinateke. Bai. Zuk Erika? Bai, barri. Gauza bera. Askorentzat, zesta punta kirol espektakulara da. Zuentzat, benetan zer da zesta punta, Erika? Bastai, ni bentzo ja bizitzian parte dala, atzenein txikitxetik. Patu izegu, orduan gure rutina sartzen da, zoze. Horka? Bai, bardine, nire bai bintzantzat deporte oso erakargarri bat, batez abiaduri indarra apur bat arlo danak hartzen da bezalako, baina hori Erikak zen emon, gure hobi bat mogun da egunerokotasunan parte. Zesta punta hitz batean, Erika. Hitz bakarra zesta punta. Ztait. Diversiñoi Diversiñu. Jobixe. Ez da txarra. Bueno, amaitxu dugu testa. Kuriosidade bat daukat. Zuen aitxitxa, zenbat izenekin jokatu zuen? Profesional ibilbidean. Asko. Exactamente ez dakit, baina asko. Javi, Solo, jokatu bat, Tapia, pilo bat. Bai. Nik dakidala, Danian, bateakotu, zure aitxitxak Danian jokatu zuen, ez zure aitak bakarrik, Javi izenakin. Javi Y-ekin. Zuluaga, Barcelona eta Euskadin. Solozabal, Mallorca eta Panbitzen. Eta Daytonan, Izen ezak, ez dakit izena. Alberdi. Galdetu aitxitxei. Zuen aita, urrezko domina irabazizun Bartzelonan 92an. Bai. Erika, bere aurrelaria zeintzan, Kompa. eta bere entrenatzailea, Zelan da, hau. Bartzelonako da, bai, txoinen. Zelan da? azarretu ingo da, Bartzelonakua. Ez, badakit izena. Oinak hortan, minuto bi barro esan alkotzut, baina... Zena zan, Bartzelonako da bak. Txitxa Mirapeiz. Hori, Mirapeiz. Hori. Bueno, ederto, Erika, eskarrik asko. Sorte hon. Ondo pasazue? Bai. Prestatzen ari bihurtzea, gero esatari lanetan garro bihar, traje doktore batekin da horateatze janak. Horka, bideok, Donibane loizunen duzue urrengo parte hartzea. Konta eguzu hitz gutxitan, presaka zaudete, eta zer da Donibane loizunekoa datorrena? Hoxe, All-Starra jokatzen den txapelketa bada, kiniela formatora jokatzen da, hoxe, aurten bai mutil, da bai neskak, eta dana kiniela formatun, eta hoxe, bakotxak 3 kiniela, puntuablik, eta horren arabera, urrengo fasitan segiz. Egun berean neskak, Erika, edo beste egun batean? Zait. Gu behatzi 14-16, eta neskak... Egu bakarrik egun baten jokatzea, egun baten klasifiketeza, o eza klasifiketan. Vale, ederto. Bueno, sorteon, urte hona euki, parte hartu balik eta gehien, eta minik hartu gabe binipin. Hori. Bueno, Vale, eskerrik asko. vamos a seguir. Agur.